on the beach in Hawaii. Bueno, hemen gaude bahia txiki honetan eta hor daukagu eskertxo bat, eskuma bat, da saiatuko gara hor. Jo, ez dakit, esaten duzunean eskertxoa, eskuma, ez dakit, hau ez da nire medioa. Bueno, horretarako gaude hemen, jo, hasteko. Mi esker, kepa! Ai, hor goaz. And I wish you were. Alesen jarraitzaile sutsua naiz beste mendizaleek bezala. Privilegio bat da berarekin konpartitzea eta beste alde batetik berari ere kutsu hori sartzea itsasoari maitatzeko da olatua gure kirola maitatzeko. Since you've been gone away, I think about. Kepa, egoize honekin, surf egin aldala? Berez egoize hau da hobea. Hobea da? Bai, eusten du olatua, Bai. indar gehiagorekin apurtzen du eta badakizu nola guk egiten ditugun tuboak batzutan. Bai, tuboa pasada bat hori, tuboak ikusten direzenean. Hori gertatzen da egoizerekin. Jode, zelako esporta deko gun, Bai, gaur saiatuko gara ia egiten lortzen dugun. Bai, nik ezakik gauz askorik, ja, zutu nik jartzen aten. Oh, I wish you were here with me. Lehenengo apurtxu bete esango estezu zirula gauza, apurtxu bezala egiteko gauzak, baina noiz dakizu noiz dan momentua proposena, olatuak hartzeko? Bueno, hau da ikerketa luze bat. Hau da, hasieran deskubritzen da, eta gero ikasten da mareak noiz hartzen diren, noiz heltzen diren roketara, zenen hau errokako fondo bat da. Eta orain itxaron behar dugu marea media izatera, olatua sartzen da baian eta orduan Baina adibidez, olatuak badauz, baina... Baina dauz arroka gainean, hori orain nahiko arriskutsua da. Kepa maizu bezala ze, lehenengo eta bain superrondo, porque bera aukitzea ondoan kriston segurtasuna moten dutzu, ze nik esango nuke, agian ez da lekurik onena surf egiten hasteko. Baina arroka asko badauz eta bakarrik saltzen zara? Bueno, hori izango da mendian bezala, ere konfiantza daukasunean zure buruan, arrisku parte bat badago. Adibidez Patagonian, egon nintzen bakarrik horrelako esker batean arroka fondoa zeukana, ur gutxi zegoen, baina kalitatea itzela zen eta niretzat merezi zuen hor bakarrik egotea naiz eta arrisku pizkat izan, La cosa es seria aquí, seria. Aquí no me recoge ni Dios. ¡Está perfecto! Aquí en medio de toda esta naturaleza solo ha sido increíble. Bitu, eskerrolatu hori. Ni urduri nago, topera nago, Mare gora doa, baina daukagu orain momentu hon bat eta... Bueno, venga. Animo, venga. Guazen ekipatzen. Bai.